Gipuzkoan gobernu aurrerakoia osatzeko aleginean elkarrekin koalizioko ordezkaritzarekin batzartu da gaur eguerdian EH Bilduren aldu nagusi gaia Maialen Iriarte arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze ondorio atera duzu eguerdiko bilera horretatik? Ikusten duzu modurik gobernu aurrerakoia aurrera ateratzeko? Bueno, bilera hau izan da igandean Euskal Herria Bilduk hauteskundeak irabazi eta aldea handiz irabazi 15.000 botoko aldea eta 5 eserlekuren aldea eta horren ondoren nik herritarrek emandako agindu horren ondoren hartutako iniziatibaren ondorioa hitz egin dugu zaintza eraldaketaz, hitz egin dugu erronka ekologiko eta energetikoaz, egin beharreko lanez industriak egin behar duen transformazioaren akompainamendu horretan, politika fiskalaz eta hitz egin dugu feminismoaz, eman beharreko urratsez politika paliatiboetatik bueno, egoera aldatuko duten politiketara eta erronka hori ere antzuteko, ba 24 lege batzarkide bagarela esan dezaket. Eta, hortaz agindu dizkizu, Elkarrekin Podemosek bi batzarkideen bozkak investidurarako. Bilera hau izan da, batzar nagusi etan dagoen gehiengo baten erakusle eta bide baten lehenengo urratsa. Garaipena igandean iruditu zitzaigunez, eh? Ez ustean etorri zitzaizun, ez dakit gutxienez hainbesteko aldearekin, espero ote zenuen. Bueno, esan daukat orain baino lehenago, hauteskunde kanpainan galdetu zidaten ea zenbat eserleku lortuko ote genituen, eta 23 esan nuenik egia da, bueno, ambizioz jokatu nuela, baina 22 izan ziren guk emaitza onak espero genituen, ikuste genuen gure ingurura orain arte etorri etzen jende bat hurbiltzen, ikusten genuen guk egin dugun proposamenak bat egiten duela Gipuzkoak momentu honetan dituen erronka eta beharrei eta Gipuzkoaren soziologiari ongi erantzuten ziola eta espero genituen emaitza onak, oso onak izan dira. Alde hori izana ere, gerta dakizueke aldu nagusia aulkiaz ez jabetzea. Itxura batean, lehen aipatu dugu harimuturak besterik ez dira gelditzen eta bihar bertan itxi dezakete AJ-ak eta PSek ituna gobernatzeko bai Gipuzkoako Foru Aldundian, bai Gasteizko udalean eta beste hainbat udalerri eta erakundetan. Espero bezala PPren babesa jasotzen badu Eider Mendoza jeltzaleak. Hori da. Momentuz 24 eta 24 gara eta hala bai. Izanik Euskal Herria Bildu da bozka gehien dituen alderdia, beraz, ni izango nitzake diputatu nagusi. Zuk diputatu nagusi izateko beharko zenuke derrigorrean Alderdi Popularraren abstentzioa. Eta Alderdi Popularrak argi utzi duena da, bere babesa doakoa izango dela investidurarako. Beraz, bai EAJ-ak eta bai PSek, aldez aurretik Alderdi Popularrarekin inolako itunik egin gabe, bermatuta leukate, euren babesa, babesa aktiboa. Eta aldiz, zuek abstentzioa negoziatu egin beharko zenukete eta elkarri betoa jarrita daukazue. Partido Popularrak ez du ez abstentziorik eta ez ezer doan egiten eta Partido Popularra da, ba eskubide sozialak murrizten dituena, emakumeen aurka egiten duena, euskararen aurka egiten duena eta ba, no, kasu honetan baita Euskal Herria Bilduren ilegalizazioa eskatzen duena norberak ikusiko du zeren baitan eta zeren jokoan jartzen duen bere hautagaitza eta horren arabera erantzun beharko du. Nahiko nuke zuk entzutea gaur Eider Mendoza hautagai jeltzalea eta jardunean Aldundiko gobernantza diputatu denak Euskal Herriko Unibertsitatean udako ikastarotan goizean egin duen gogoeta hain justu demokraziaren krisiaz eta populismoaren arriskuaz ari zen hizketan. Ez da zilegi, joko arau demokratikoen barruan lortutako adostasunak eta hartutako erabakiak deslegitimatzea. Gure gustokoak ez direlako bakarrik. Ez da justua demokraziaren arauak eta legia demokrazian aritmetikak ematen baldin badu, kasu honetan gainera eurek Alderdi Popularraren investidurarako babesa bilatuko ez badute, ez da hori demokraziaren joko araua errespetatzea, zuek hori auzitan jartzea. Ez da zilegi bere burua abertzaletzat duen batek edo ala dion batek hauteskunde kanpaina honetan espainoltzat jo gaituen batek Ayusoren Partido Popularrarekin era batera edo bestela akordio bat egitea. Ez da zilegi lehenengo indarra gu izanik, ba
herritarrek eman diguten babes honen aurrean jarrera hau izatea, beraz beraiek erantzun beharko dute hartu duten erabaki honekiko. Nolanahi ere, inbestidurarako esan bezala akordio beharrik ez legoke. Alderdi Popularrak doan eskaintzen dio babesa kasu honetan. Errepikatzen dizut, Alderdi Popularrak ez du doan ezer eskaintzen. Are gehiago, Alderdi Popularrak prezioa jarrita dauka Espainiako konstituzionalismoaren mesedetan, esan zuen Feijo jaunak. Espainiako Partido Popularra, gainera, azpimarratuko nuke, aukera edar bat izan zuen bere momentuan, Europako eskuinen pare homologatzeko, eta Boxen akordiotara joan zen, eta Boxekin akordioak egitera. Beraz, PP Box horren baitan herri honen zati bat beste zerbait eskatu duena uztea, niri iruditzen zait, erantzukizunak eskatzeko modukoa dela, eta erantzunak eman beharko dituztela, eta erantzun horiek gainera ikusi egingo direla uztailaren 23an. Zukala ere, naiz eta zure ustez erantzunkizunak eta erantzun asko eman beharko luketen baldin eta Alderdi Jeltzalea geratzen balima da sozialistarekin batera Gipuzkoako Foru Aldundian agintean, hori horrela izanagatik ere aukera erreal bat bezala ikusten duzu, alegia zu momentu honetan lehen indarra izanagatik eta alde hori atera izanagatik EAJ-ari zu oposizioko buru bihurtzea? Aukera erreala, nik gaur-gaurkoz pentsatzen dut, herritarrek oso argi hitz egin dutela, eta aukera erreala ni neu naizela. EAJ-a eta PSR-ekin bilerarik badaukazu aurre ikusita? Nik hauteskunde gauean hitz eman nuen bezala, astelehen goizean bertan, dei eginien, bai batzuri, bai bestei, eta bai hirugarrenei. Eta bai Alderdi Sozialistak eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleak esan zidaten, deituko nindutela, erantzun gozidatela, erantzun horren zain nago. Hortaz, oraindik ez dizute bueltan deitu, eta espero duzu erantzuna, edo... Nik Maialen hiri arte honek horrelako deiak jasotzen dituenean beti erantzuten du. Maialen Iriarte, Gipuzkoako EH Bilduren aldun nagusi gaia, eskerrik asko. Gaur bide batez elkarrekin egindako errondak badu bigarren egun bat? Izango du seguru aski bigarren egun bat, hain zuzen ere esan dizkizudan gai horiek guztiak, zaintza, erronka ekologikoa, energetikoa, gai sakonak dira, eta beste batzuk tartazatiak banatzen ari diren bitartean gu edukiak lantzen ari garelako eta edukiak lantzeak denbora batera ematen duelako noski. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian gurekin izateagatik. Esan dizuegu